bizkor dijo, eta nik bizkor etzengo dizuet. Ez nire buru aurkeztuko, ia ezagutzen dugulako elkar, eta, bueno, segur asko, batzutan, zuek nik nire burua baino betogo ere ezagutuko dizuelako. Liburu honen historia, bueno, segitutik eraman nioen liburu hau behar zeinen eta, bueno, nire bizimoduan kokatzea, ezta. Joxe Arregi izeneko apaiz batek, ez dakit 40 edo 60 lagunik, idazten ari ginen lagunik, galetu zigun zertzen jainkoa. Eta jo, hasi zaiz, hortan ez, eta horri bidin nintzen hasi eta buka eta ezin duen bukatu. Eta alako batean, beste mezu batean esan zidan. Bueno, baina zer da jainkoa zuretzat? Eta hor pentsatu nuen, niretzat balin bada, ez da jainkoa. Osea, hor, bueno, eta hor duen askatasun apur bat hartu nuen, ez da? Eta, bueno, liburu bezala planteatu baino lehen, hainbat kezkak harrapatu ninduten. Batetik, ez den nire burue jainkoan sinistun, jainkoan tamentzat oso sinistun sentitzen, baina beste batetik oso sinistune sentitzen ez gauza askotan, ez? Eta batzutan, esaten dira, ingenua xamarra naizela, eta hola, eta orduan, banaiz sinistune ere, ez? Eta orduan, pentsatu nuen, bizi dugun egoeratan, batzutan ikastolan bizi izan ditugun egoeratan, edo beste batzutan, idazle bezala ere, ez? Idazle gai bezala ere, sentitzen dugunetan, horako gutxiagotasun bat sentitzen dugula, eta beti asko zarrazoitugoa edo egin barra daukagula gure jarduera. Eta gero pentsatu nuen, izan ditula ikasle batzuk ikastolan, eta aikia batzuk irakasle egiten naizela, beste batzuk beste gauza batzuk, eta pentsatu nuen, gure seme-alabei buruz ere, horiekin ere itzin beharra zegoela gauza hauetaz. Eta, hortik abitu zen, liburua hastea. Eta, dudei gabelen esan deten bezala, eta horregatik egin nahi izan detemen aurkezpena, liburu honetan dana gaude, ezta? Eta aurrena pentsatu nuen, jainkoak bere buruari eman zion definizioa, ni naiz, hori izala kolokan zegoena. Eta pentsatu nuen, gu gehala. Izatekotan, ezin gala bakarrik bizi, eta hola. Eta orduan, pentsatu nuen, liburuan egitea nitik gura bide bat, eta, formaletik ere, enitzela ez teologo, enitzela ez da, azkenen idatzi eten gauza gehiena poesia dela, eta orduan, enola egin behar liburu bat, tesi batekin eta ondorio batzukin, baizik eta, pixkat, Murumendiko Marik bezala egin behar nuen, ezta? Badakizuen Murumendiko Mariren eskua ezker eskua edala. Eta hortan nahi nintzela, nire ezpak esan zin, amak ere umeak hemen jartzen ditugu laizek eta botatzeko, eta ezker eskuarekin eta abitu nintzen, eta liburuaren forma, kapitulo mos batzuk, 3 edo 4 orrikoak, baina ez da lineal, ez da ondorio batean bukatzen, baizik eta pixkat, Mari bezala ezkerraldera, sobraren Mari oso emakume edarra izango zen, da hiri luze duen, eta ezkerrakekin, horrazten omen zuen bere ia, eta nire liburu dago pixkat ezkerraldera, gai bat hartu, eta berriro atzeraka joan ez. Liburu hortan, gero, nire lagunek irakorriko dituzte pasarte batzuk esaten dira, eske nola idazten duzun liatzen zea, oso geldi irakurri behar da, oso presaka bizi naiz, eta liburu hau da, geldi irakurtzekoa eta geldi idazitakoa da, baina atalka dago, ez da. Eta, eska ganduetari, baina, liburu honetan, badia puntu batzuk eta gero hemen aipatuko dituguna, abitzen da asko ikaratik, bizi izan ditugun ikaratik. Zer da izen da ezina azkenean? Nahiko seguro nago, behin poema baten idatzi nuela eta itziarrek eta kantatzen zutena, ez da, esaten ez dena bakarrik da esan beharrekoa. Askotan, euskalduna eskarrik asko esateko, eta oso izugarria, maitzi zaitut esateko, kostatzen zaigu, babesten gana hurbiltzea, ez da. Eta, askotan esaten ditugun gauza hori gero, asko bildurtzen gaituzte. Bildurtzen gaituzte, erensuge bate baino gehiago, edo gauza grabe bate baino gehiago. Eta orduan, bidea hola dago markatua, zer da ikara,
ikara da, gauza natural bat sentitzen duguna, zer dan bildurre, bildurre behar badaia da gauza bat sozializatua, eta zer dan izue, eta izue da kanpotik eragiten digutena, eta hor, pixkat, nire, Elizak edo Euskal Kristaudasunak eta ezarri diguten heriotzari buruzko ikuspegiarekiko olako asaldaketa bat, ezta? Eta, gero, izu hori eta gainetik entzeko, nik uste azkenean, badagoela gauza bat, apenas gaur irakurriko duguna, eta da amodioa, ezta? Eta nola amodiori buruz ere daukagu oso ikuspegi murritza eta abar, ez? Eta, liburu honetan, nola hasten den zer den jainkoa eta jainkoari buruzko galderaki, sartu ditut pasarte batzuk bibliakoa direnak, baina ez direnak oso ezagunak, arras ez ezagunak direnak normalean, ezta? Hain zuzen ere, pixkat, ausardia ere bada, baina bibliaren kontestazioa ere euskal emakume baten ikuspegitik egin detelako, ez? Eta orduan, Biblian badira bi liburu oso ederrak, bada Ruten liburua oso laburra da, 10 foliokoa da. Eta han kontatzen du nola Rutek bere senarra eta bi seme-alabak galduta, bere errainari esaten dion juteko libre. Ia ez daukala bere kargu egin beharrek. Eta orduan Rut bere errainak esaten dio ez, baina nik zurekin egon nahi dut, ezta? Eta orduan, legea betetzen du, baina ez legeak eskatzen zuelako, baizik eta bere senak esaten zuelako. Eta, beste pasarte bat ere erabiltzen dut, Jefteren alabarena, eta ez dizut asko esplikatuko, baina pixkat esan egitena da, liburu hontan, hasi nintzela behar zer da jainkoa eta galdera horrekin, eta azkenean, iritsi naizen, ez konklusio bat ere ez, baina lasaitu nagoen zerbait eta sosegatu nagoen zerbait, azkenean dela gure hizkuntza, eta euskera dela. Euskera da, azkenean, gu bezala unibertsitatean ikasi duen jende askotan, edo beste tokitan ikasi duen jendeak, eta oso razionalizatua gaude, eta uste dugu egi dela liburuetan zegoena, ezta? Baina ezker eskuarekin eta senarekin ikasten da, badauzkagula beste gauza batzuk, beste balore batzuk, eta gure kasuan, euskera da, nik uste gure horretarako euskarririk handiena. Eta, ni uste dut aldertatik euskerari erreparatu ezkeo eta altxor handi bat daukagula euskeraz, beste erantzun batzuk posible direla, mundua ikusteko beste modu bat posible dela, eta, euskaldunek esaten dugun bezala, azkenean, gurean bizidean, gure etxean, gure herrian, gure aberrian, eta hori da gu. Eta, pixkat hori da gaia, eta uste den ez dela pixkat, urduri samarra nahola, eta hain ez dela pixkat, luzatzen, ez? Eta orduan, ez dizuet ezer gehiago esango, eskerrik asko etortzeagatik, eta nola batzuk esaten diazen, eske, ze euskera zaila edan, eta ez da zaila, bakarrik behar da patxara irakurtzeko. Eta orduan, nire lagun batzuek irakurriko dituzten nire testo batzuk, eta gero hor da, liburuak eman ez dizkizu da nahi, hor kanpoan dozkazu hartzeko, eta gero hartuko dugu, tortilla bentson bat edo.